kontatu didate Nueva Yorken, Broadway eta 26 karrikaren kantoian, negu gorrian gizon batek gauero jendeari otoi eskatzen, aterpea bilatzen duela bilutzirik daudenentzat. Honela ekin nahi diogu plataforma honen bideari. Bertolt Brechtek 1931an idatzi eta 1989an Mikel Laboak Gaberako aterpea abestian musikatu zituen bertso hauekin. Gaur egun, orduan bezala, etxegabetasuna konpondu gabe dagoen gaia da, gure gizartean. Beraz, indarrak bildu nahi ditugu gure kaletatik eta auzoetatik errealitate bidegabe hau alde neurrian desagerrazteko. Sozialarekin eta elkartasunarekin konprometituta, plataforma batean indarrak batzea erabaki dugu. Hainbat arlotatik datozen pertsonak, hain beharrezkoa den lan honetan batu ahal izateko. Helburu nagusia, etxegabetasun egoeran dagoen inor kalean lo egin behar ez dezala izatea da. Era berean, hain bidegabea den errealitate hau aldatu nahi duzuen guztioi, plataformara hurbiltzeko deia egiten dizuegu. Beharrezkoak zarete eta ongi etorriak zarete. Ent izenak esan nahi bikoitza du, batetik Eibarko neguko dispositiboko itxieragatik datorrelako plataforma honen sorrera. Bestetik ingelesez amaiera deritzo, eta plataformaren helburuetako bat definitzera dator alegia. Etxerik gabeko pertsonen egoerari amaiera. Beraz, azpimarratu nahi dugu, jarraian azalduko ditugun helburuen artean, ez dagoela aldi baterako aterpetxea zabaltzearen eskaera. Orain arte bezala, neguan bakarrik zabaltzen zela. Aterpetxea 365 egunetan funtzionatuko duen errealitatea izatea nahi dugu. 365 gau urtean. Aipatzekoa da, halaber, plataformak Eibarreko udalerrikeko eremu geografikoaren lehen urratsak eman arren, eskualdeko gainerako udalerrietan hasteko bokazioarekin sortu dela. 101 pertsona atenditu ziren, batez beste 13 pertsona egunero, egonaldi ertain luzeko 3 plaza betez. 2022 eta 2023 artean, azaroak 15-etik apirilak 4 arte, arrantzek ere eman zuen, 149 pertsona atendituta, batez beste 17 pertsona egunero, egonaldi ertain luzeko 6 plaza hartaratuz. 2023 eta 2024 artean, azaroaren 15-etik apirilaren 15-era, arratze kudeatuta, 198 pertsona atendituta. Egonaldi ertain luzeko 11 plaza hartatu ziren. Gauzak hobera joan beharrean, atzera goazela ikusiz.